itxuen dugu, nesuk eta alkarrekin itxuen dugu. Baina gure eporan butila bakarrik itxuen. Orduan ezagun erudu neskaik. Ez, orduan ezagun neskaik, eh? Butilak eurak itxuen afaixe, euren zeretik eta ez, oin neskak. Lehen hau ez, eta Mari Carmen, ez. Baina gero ezak iturten baten, beha igualdetzek isen inok ez trikitisa ijotzen, ez pandero ijotzen hau zer, dorduan edadeko neskei eskatu jakuen, babasek iselako. Ez dakit, enabil ez dakit, oza, ze urtetan, eh? Eta hortik aurrera bai hasi zen neskatu urteten, baina eskian. Eta gube, eskian, ja ez da dudau behitzen danok urteten duzuenik, edadeko danok urteten die eskian. Nobedadia izan zen, plazan, hasi eran mutila bakarrek agertzen denean plazan, mutilen artean gengo zela elitani, eta hoxe izan zen urte hartan nobedadia. Dantzara, jun aurretik plazara, bueno, baten batzuk erakusten duzko dantzan ez, eta itxentxugu, juntzaitza batzuk, dantzan ikesteko, eta orduan, faten gare danok mutil daneska, bueno, lemetza, faten gitzen danok mutil daneska, neska kasi da notu gintzen geldi, ikusten mutila izela ikestez aurien, banakoa itxen, daurrezkoa itxen, eta guk gero dano batera itxen goben barin egin eta fandango ikasi. Eta nik uste dut izen zela, begira gengo zen lehenengo ensaioan hobi garrenean, ez dakit, ondokoa ikomenta, jo, nipa ikasiko nauke, nipa urtengo nitzake plazara dantzara. Eta nik uste dut izen zela, nipa itxa. Eta biri sartu jako unor begita bi hartian, da baietz, baietz, kupe dantzen bibla, eta hola, eta burrengo ensaioan esan egin gauen, kupe dantzen bibla dantza. Hor sartu zen beste, besta hori da txikitxo bat, baina garaizien egon zena. Neska zelan jantzi. Eta lehenen gurtien alabiek eta urtea bilen... Bai, bueno, baserritar. Baserritar, baina ez baserritar gizon esko. Baserritar jantzitza. Beste neska da namoruan gengo zen, baina hasieratik plazan. Esen batzuk hori, ondo ikusten zaurienak gupe dantza itxea, baina igual etzien atreutzen azkenean, inok etzaben ondiokan dantza ineska izan da eskoitzen orduan, baten batzuk etzien atrebiru, beste batzuk igual simplemente etzielako abilak dantzan, erabakiz hori nahikoa zeukelari nena eta fandango ikestiakin, eta punto, etzaurira sartu gura olako bestelako. Eta mutilak danetik egon zan egitza zan, baten batzuk bezoskuan ez errezan, ez dakit, ondo pentsauko jakuen edo ez, etzien sartu. Beste matzui ondo pentsau jakuen, inok zaskun esan, ah, bravo, ze ondo, danako iketzen egon, eh? Baina, eta beste matzui itxakuen guztau, bapea. Ez, eta ez, eta ezin duzu edan zain, ze hau mutuilek itxen dago bakarrik, danezek ez duzu egin sekula, eta itxen egon ziren pare batzen zaio, nahiko gogorrak, aldi, horretzen zelen egon zaioan, helik eta bizok aldi gau honen zaiotik. Osa, ez gauen ulertzen, zela jarri alzien, hola, mutilak, ez gaman ulertzen zehatik. Zeberak zatezuzkoen, baina hau mutile bakarrik itxen dago, ze lehen soldauskara juten ziren ian itxen zen, santagedan asuntoa utxen ziren soldauskara jun bizien mutilek itxen zaurien, da hortarako itxe zen, da mutile bakarrik. Eta guk esaten gotzen, ja, eta zu soldauskara jun bizan, ala, eta ba ez, borduan ezin zupez. Ja, baina, bueno, edo bestela gaur egun neska eta mutil juten dira soldauskara, portan gupein alku. Osa, ezin duzuena da esan, etorri gurekin, nahi, trikitixa eta pandeura jotzen daki, bueno, nik ez, baina baten batzuk neske basek iselako, ondo tortze jakuen, ez? Trikitixa eta pandeura jo, jente gehiago hitzen kantuan da jutzeko, baina gero plazan dantza ez, dantza gukingo. Eta egon ziren pare baten zaio, apurra burroka indirri zen gauenak. Baina, bueno, gu dantzen bigau eta dantzen bigauen. Eta gu bezutik jartzen gitzen dantza ikastia tokata zanean, da bukaerako bitxusien, da bunto. Azkenean erabaki egonean eliketanik, bai, guk dantzain biu, alkarri esaten gotzen, jo, eta zer, bakarrik banakoa ingu, edo peina zitsa, susa sarrena eta nigaztina, eta bixok beltze zurten biga, edo, afroan noraino, ez, noraino inda, noraino,
baina bueno, ikusitza azkenean lortu gaundan zaitxia, eta ikusitza horia taldia mentzaia onartu zauriela, ez gagoen forza hori xaman asuntua, porque esan gagoen, berrandiokan, ez tozkuen itxi behar, ez da ez tozkuen itxi behar, baina bai asuntua asko gaiztotu bidan, eta gero azkenean, da egun batzuk ondo pasetako baitxa, ez da, orduan ez, gukin gagoen banakua, baina ez arruzku, ez desafixo, ez banakoak inda posi gainera banako itxiak. Gube, esan gagoen ean, gokuetxea fangitzen da, hau, eta pentsa du dantza itxia, eta ze pentsa da jatzu, Porque ikusitza jente bat egitxako lagustu, esan gagoen. Eka aizki biliko tegare, ez da gitz, ze... Eta etxian, ba, por supuesto, bain, kasatik ez tozu egin behar, kar, etxian ez esan bitzu, Baina, karo, bakero etxekoak ez dut komentetan, balte beste, eta ni bakordatzen, ez txistu da esak urte hartan, zan zeden, ez potzue, benetan kapasa baldin dara esateko, ez tozuela izten dantza itxen, topatzeko beste txistu dara batzuk. Eta, ez dauke dere txoi zuei esateko, ez dantza itxeko. Orduan, abiz, nik akordatzen, ez, bueno, ba, ezagunak eta txistu dara izen artian, ez, da, ba, familixakoak eta bar, eta Ez, ba, ez potzu egizten ez dantza ditzen, topatzeko beste txistulari batzuk guk ez duela joko. Torren bat danetik, jentia posizionatu esan alde, eta bora, nire itxea tokau inobe kalian, torreta esatia, zuk ezin dozu dantzain, bolakoik etxaku tokau besta. Eta plazan txalo igual inzoskuen, así que, igual geixeuta, así que... Eta orduan beste txalo neskei etxeku inzikula. Bai, neskei kolektibo moduen, entxe, jau, txalo danai pertona moduen, ba. Bai, oso momentu... Baina urtertan ez esan... Bai, berez isen. Bai. Ba, ni ondo pentsatza jat. Nik orduan bezetan hemen zaitxik ez dut fan bihar neskate, Baina, ni ondo pentsatza jat neskatea. Da no diak intxua, porque oin ez faten solda euskara. Orduan solda euskara faten ziren. Baina oin ez faten. Eta, apur bat atento ibili gitzen urrengo urtean, ez? Pasako, eta urtengo ez die, ez die urtengo, danak urtengo die, ez? Eta bai, urten ziren. Gu, ez dakiz eman ezka izango gitzen gu, ma bostola, di bakarrik urten gauen. Baina urren urtin jatuan akurte ziren.